Zu jauna, ez egon urrun, ene indar, zatoz laisterni laguntzera. Izan ere, arbait naiz ni, ez gizakia, jendeak iraundua, herriak mespretxatua. Aitaren eta Semearen eta Espiritu Santuaren izenean. Amen. Jesukristo gure jaunaren grazia, eta jainko aitaren maitasuna, eta Espiritu Santuaren batasuna, izan bedizuekin. Eta zure espirituarekin. Arratsaldeon guztioi Eukaristia ontara, bihar aste santua hasiko dugu, erramu igandearekin presta gaitezen jaunaren paskorako, bere nekaldi heriotza eta piztuerarako, aitortuz, gugatik joan zela gurutzera, Jesus jauna. Jesus jauna, galdurik zegoena bilatzera, etorri zarena, erruki jauna. Erruki jauna. Jesus jauna, guztion erospenerako, zure bizia eman duzuna, Kristo erruki. Kristo erruki. Jesus jauna, zeure semea alaba sakabanatuak biltzen dituzuna, erruki jauna. Erruki jauna. Erruki dakigula jainko guzti zahaltsua, eta gure pekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizira. Amen. Egin dezagun otoitz. Hoi jainko, jatorri hautatu errege eta apaiz egin dituzu Kristogan jaiotza berria izan dutenak. Emaiguzu, zure aginduak bete nahi eta ahal izatea, betiko bizira deitu duzun zure herriak, fede bera izan dezan bihotzean eta maitasun bera ekintzetan. Zure seme Jesukristo gure jaunaren bitartez zurekin eta Espiritu Santuarekin batean, jainko eta errege bizi baida gizaldi eta gizaldietan. Amen. Ezekiel profetaren liburutik. Honela mintzo da jauna. Banijoa Israeldarrak hartzera, joan ziren atzerrietatik. Toki guztietatik haiek biltzera nijoa. Beren herrira ekarrik behar ditut, herri bat egingo ditut beren lurrean, Israelgo mendietan. Eta errege bakarra izango da haien guztien errege. Ez dira gehiago bi herri izango, eta ez dira gehiago bi erreinutan bereiztiko. Ez dira gehiago kutsatuko zazijankoekin, egindako beren lotzagarriekin eta beren gaiztakeriekin. Pekatu egin zuten leku guztietatik aterako ditut eta garbituko. Nere herri izango dira eta ni haien jainko. Nere morroi David izango da haien errege. Ura izango dute hartzai bakarra guztiek. Nere legeetan ibilko dira, gordeko dituzte eta beteko nere aginduak. Nik nere morroi Jakobi emandako lurrean biziko dira. Zuen gurasoak bizi izandako lurrean. Han biziko dira haiek eta haien semeak eta haien semeen semeak betirako. Eta nere morroi David izango dute buruzagi betiren betiko. Pakezko elkargoa egingo dut haiekin, betirako elkargoa izango da haientzat. Han ezaherriko ditut eta ugarituko, eta haien artean ipiniko dut nere santutegia. Haien artean izango da nere bizilekua, ni izango naute jangoiko, eta haiek izango dira nere herri. Eta jakingo dute atzerriek ni naizela jauna, Israel santu egiten duena, santutegia haien artean dagoelarik betiko. Jaunak esana. Eskerrak zuri jauna. Hartzaiak hartaldea bezala zainduko gaitu jaunak. Hartzaiak hartaldea bezala zainduko gaitu jaunak. Entzun jaunaren hitza atzerriak, iragarri urrungo uharteetan. Israel banatu zuenak bilduko du, hartzaiak hartaldea bezala zainduko du.
Hartzaiak artaldea bezala, zainduko gaitu jaunak. Jakob jankoak bere erosi bai du, indartsuago baten eskutik atera du. Irrintzika etorriko dira Zion mendira, jaunaren ondasunetara bilduko dira. Hartzaiak artaldea bezala, zainduko gaitu jaunak. Neskak orduan pozik dantzan hariko dira, mutil eta agureekin batera. Negarretik aterako ditut pozaldira eta atzekabe ondoren atseden eta alaitasunera. Hartzaiak artaldea bezala, zainduko gaitu jaunak. Keen zuengatik dio jaunak nere aurka egin dituzuen pekatu guztiak eta sortu zuengan bihotz berria eta espiritu berria. Jauna zuekin. Eta zure espirituarekin. Jesukristoren evangelioa San Juanen liburutik. Aintza zuri jauna. Aldi hartan, Jesusek Lazarorekin egin zuena ikusita, Betaniako Mariaren eta Martaren etxera etorritako judutar askok sinistu zuenarengan. Baina haietako batzuk farisearrengana joan ziren eta Jesusek egin zuena esan zieten. Apaiz nagusi eta farisearrek batzarra bildu zuten eta esan. Zer ari gera, gizon honek ezaugarri asko egiten du, hortan uzten badugu, denek sinestuko diote, etorriko dira erromatarrak eta ondatuko dizkigute gure leku santua eta herria. Haietako batek, urte hartan, apaiz nagusi zen Kaifasek, honela esan zien. Zuek ez dakizue ezer, ez zerateo hartzen, hobe duzuela gizon bat, herriarengatik hil dadila, herri osoa galdadin baino. Ez zuen hau bere buruz esan, baizik eta urte hartako apaiz nagusi zenez, profeta bezala esan zuen. Jesus herriarengatik hilko zela, eta ez herriarengatik bakarrik, baita jangoikoaren seme sakabanatuak batera biltzeko ere. Eta egun hartan, hari biziak entzea erabaki zuten. Horregatik, Jesus ez zen agerian ibiltzen judutaren artean, basamortu ingurura ezkutatu zen Efrain deritzan herri batera, eta han gelditu zen bere ikasleekin. Judutaren Paskoa gainean zen, eta lurralde hartako asko Jerusalena igo ziren Paskoa baino lehen garbikuntzak egiteko. Jesusen bila zebiltzan eta jauretxean zeudela elkarri galdezka ari ziren. Zer derizkiozue, ez ote da jaietara etorriko? Apaiz nagusiek eta farisearrek agindua eman zuten, baldin inork jakiten bazuen nun zen, esan zezaiela eskuak erasteko. Jaunak esana. Eskerrak zuri jauna. Lehenengo irakurgaian, Ezekiel profetak erbestean eta deprimituta daun herri bati hitz egiten dio, Israelgo herriari. Kristo aurretik 587 urtean, Israeldarrek dana galdu zuten, dana. Jerusalenen pozik eta zoriontsu eta ongizate ikaragarrian bizi ziren, baina Nabukodonosor, Babiloniako erregea sartu zen, Jerusalena, eta dena suntsitu zuen, dena, eta Israeldarrak kanpoa bota zituen. Etxea galdu zuten, lana, senitarteko asko, dirua, lurrak, dana galdu zuten. Eta erbestea bialu zituen Nabukodonosorrek.
baita ere beraientzako sakratua zana galdu zuten Jerusalengo tenplua, eta tenpluan barruan zegoen santuen santuan edo Santa Santorumean zegoen itunaren arka galdu egin zuten, baita ere suntsitsua izan zen, galdua izan zen, eta ordutik ez dakigu non dagoen itunaren arka. Eta momentu hortan, Israeldarrak deprimituta zeuden, eta galdera asko zituzten. Tenplua galdu deu, dana galdu deu, zergatik, zatik guri hau momentu hontan, hain ondo geuden. Igual, agian jangoikoak bakarrik utzi gaitu, agian gure jangoikoak, gurekin zegoena, itsasgorrian askatu gintuena, eta lur honta eraman gintuena, agian abandonatu egin digu, edo agian, azken finean, agian jangoikoa ez existitzen, hau gertatu bazaigu. Momentu hortan, krisiko momentu gogor hortan, Ezekiel profetak jangoikoaren bisio bat ematen die Israeldarrei. Zuen jangoikoak hortik aterako zaituzte, Israeldarrak entzun ondo, jangoikoak aterako zaituzte, erbestetik eta zuen miseritik, eta salbatu ingo dizue, bultatu ingo zeate, itzuli ingo zerate, zuen etxera, zuen lurraldera. Eta Ezekielek esan zuen, hau ez da etorriko zuengatik, ez da etorriko zuek ingo dezuen zeo zerrengatik, jangoiko kingo do. Eta doai bat bezala emango dizu hau, gratis, grazia bat izango da. Eta berriro tenplua izango dezue, berriro zuen familia elkartuko da, lana, dana izango dezue. Eta ez espero dezuen bezala, ez lehen zeneuketena bezala, baizik eta zuek espero dezuena, zuen espektatibak gaindituak izango dira, jangoiko kingo do. Ondoren zeo zer fuertea esan zien, oso fuertea esan zien Ezekielek, hau bakarrik profeta batek esan dezake. Gertatzen ari zaizuen hau, modu misteriotsuan, jangoikoaren salbamen planaren barruan dago. Itzuli jaunaren gana eta berak salbatuko dizue. Gu momentu hontan zailtasunezko, iluntasunezko eta sufrimenduko garai bat bizitzen ari gea. Eta Ezekiel profetaren hitz hauek egi garrantzitsu bat gogorarazten digute, esaten digute. Jangoikoak ez digu bakarrik utzi, ez gaitu bakarrik utzi, jangoikoa gurekin dago. Bihar aste santua hasiko dugu, Erramu igandearekin. Zertarako joan zan Jesus gurutzera? Otuta gaude. Hau entzutea, hau ikustea, zergatik. Zertarako joan zan Jesus gurutzea, zergatik hil beharra zeukan gurutze batean. San Juan profetak, San Juan evangelariak gaur esan digu, bere herriarengatik eta ez bakarrik herriarengatik. Baita jangoikoaren seme-alaba banatuak batera biltzeko ere. Eta San Juanek Jesus buruz hitz egiten duenean irudi batera biltzen du hartzaiarena. Jesus hartzaiona da eta hartzaion honek bere seme-alaba sakabanatuak eta iluntasunean daudenak ardigalduak ere hartuko ditu eta elkartu ingo ditu. Elkartu ingo ditu Ezekiel profetaren profezia bere betera eramanez. Bizi dezagun aste santuaren hasiera hau, bihar hasiko duguna, gure itxaropen osoa Jesus jaunarengan jarriz.
itxaron dezagun momentu hontan beragan, eta kontempla dezagun berak ekarriko digun salbamena. Honela izan bedi. Egin diezaiogun otoitz fedez Jangoikoari. Eska dezagun Aita Santuaren alde, gure gotzaiaren alde, presbitero, diakono eta bataiatu guztien alde eska diezaiogun Jaunari. Entzun arren Jauna. Eska dezagun mundu osoaren alde. Eska dezagun Jangoikoa ezagutzen ez dutenen alde, baita egia bihotzez bilatzen duten guztien alde. Jangoikoak bere aurpegi argia eta salbagarria ager diezaien. Eska diezaiegun Jaunari. Entzun arren Jauna. Eska dezagun gaixo guztien alde, egun hauetan sufritzen ari diren guztien alde. Bereziki eskatuko dugu hilzorian daudenen alde, egun hauetan, eta hilzorian bakarrik daudenen alde. Momentu hontan gure Jangoikoak bere graziaz bete ditzan eska diezaiegun Jaunari. Eska dezagun baita gure alde eta gure familien alde. Gure familia garaia hontan indartu eta batuta irten daitezela eska diezaiegun Jaunari. Arren Jauna. Entzun Jauna zure herriaren eskariak eta guregandik itxaron ezin duguna zure semearen nekaldiaren bidez lor dezagun. Jesukristo gure Jaunaren bitartez. Amen. Bedeinkatua zu, Jauna, zerulurren Jangoikoa, zure esku zabaletik hartu dugu, orain ekarri dizugun ogi hau, lurraren indarrak eta gizakiaren lanak sortua, hauxe egingo zaigu biziaren ogi. Bedeinkatua zu Jauna, orain eta beti. Bedeinkatua zu, Jauna, zerulurren Jangoikoa, zure esku zabaletik hartu dugu, orain ekarri dizugun ardo hau, mahatxondoaren indarrak eta gizakiaren lanak sortua, hauxe egingo zaigu betiko zorionaren edari. Bedeinkatua zu Jauna, orain eta beti. Senideok egin dezagun otoiz guztiok batean, Eliza osoaren oparia Jainkoari eskaintzerakoan. Goresteko eta gizona salbatzeko. Jauna, onartu eskaintza gisa gure baraualdiko doaiak, egizu zure grazia eskuratzeko eta zuk agindutako betiko ondasunak lortzeko gai egin gaitzatela. Jesukristo gure Jaunaren bitartez. Amen. Jauna zuekin, Eta zure espirituarekin, gora bihotzak. Jaunagan dauzkagu, Eskerrak Jangoiko gure Jaunari. egoki eta bidezko da. Egoki da bai eta zuzen, bidezko eta salbagarri, non nahi eta beti, guk zuri eskerrak ematea, Jauna, aita guztit santu, Jainko ahal guztidun beti erekorri. Zure semearen nekaldi salbagarrari esker, mundu guztiak aitor dezake zure handitasuna. Izan ere, gurutzearen indarrean, miragarriro agertzen dira, bai munduaren epaia, bai gurutziltzatuaren nagusitasuna.
Horregatik guk ere, aingeruta santu guztiekin batean, goresten zaitugu jauna, poz betean esanez. Santu, santu, santua, diren guztien jainko jauna, zerulurrak beterik dauzka zure diztirak, osana zeru goienetan. Bedeikatua jaunaren izenean datorrena, osana zeru goienetan. Santu zera bai jauna eta santutasun guztiaren iturri. Egitzazu bada santu, ogi ardo hauek zeure espiritua isuriz, Jesu Kristo gure jaunaren gorputz eta odol egin daitezen guretzat. Berak saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zijoala, ogia hartu eta eskerrak emanez atitu zuen eta bere ikaslei eman zien esanez. Hartzazue eta jaen guztio kontatik, hau nere gorputza data, zuentzat emango dena. Era berean afalondoan, kaliz harturik, berriz ere eskerrak emanez, bere ikaslei eman zien esanez. Hartzazue eta edan guztio kontatik, hau nere odolaren kaliza data, itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta askorentzat, pekatuak barkatzeko isuriko dena, egizue hau nere oroigarri. Hau da sinismenaren misterioa. Hil eta piztu zerala jauna, zu berriz etorri arte, hau dugu hau berri ona. Horregatik jauna, zure semearen eriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salbamenaren kaliza eskaintzen dizkizugu zuri eskerrak emanez, aldarean zure zerbitzari onartu gaituzulako, eta apalki eskatzen dizugu, Kristoren gorputza eta odola hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Izan gogoan jauna, mundu guztian zabaldurik dagoen zeure eliza, eramazu maitasun osora, Francisco gure aita santuarekin eta Jose Ignacio gure otzaiarekin, eta elizgizon guztiekin batean. Oro bat izangoan jauna, gaur mundu honetatik zeure gana eraman dezun milagros zure zerbitzaria. Eriotzean zure semearekin bat egin dunez, gero pizturan ere berarekin bat izan dezela. Era berean izangoan jauna, pizteko itxaropenean joan diren gure zenide guztiak eta hildakoak ere bai. Harritzazu zeure aurpegiaren argitan. Erruki zakizkigu arren, gu guztio betiko bizia iritsi dezagun. Jangoikoaren Ama Maria Virginia Santuarekin, haren zenar Jose Santuarekin, apostolu santuekin eta gizaldi guztietan, zure adizkide izan diren santuekin. Haiekin batean gore zaitzagun, Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri jainko aita guztidun horri, Espiritu Santuarekin batean, ospe eta aintza guztia, gizaldi eta gizaldi guztietan. Familia bereko anai arreba geranez, esan diezaiogun elkarturi guztion aitari. Gure aita, zeruetan zerana, santu izan bedi zure izena, etor bedi zure erreinua, egin bedi zure naia, zeruan bezala lurrean ere. Emaiguzu gaur egun ontako ogia, barkatu gure zorrak, guk ere gure zordunei barkatzen diegun ezkero. Ez gaitzazu utzi tentaldi erortzen, baina atera gaitzazu gaitzetik. Atera gaitzazu jauna gaitz guztietatik, emaiguzu pakea gure egunotan. Zure errukiari esker,
pekatutik garbi bizi gaitezen eta estualdietan sendo, betiko zorionaren itxaropenean, Jesu Kristo gure salbatzailea, noiz etorriko den zai gaudela. Zurea dezu erregetza, zurea gozpe eta indarra, orain eta beti. Jesu Kristo gure jauna, zuzera gure pakea eta bihotz damutuak jainkoarekin adiskidetzen dituzu. Begira zure elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei, eta zure gogoa den bezala, emaiozu elizari pakea, eman batasuna, errege bizi baitzera gizaldi eta gizaldietan. Amen. Jaunaren pakea beti zuekin. Eta zure espirituarekin. Jangoikoaren bildotxa, Zuk entzen dezu munduko pekatua, erruki jauna. Jangoikoaren bildotxa, zuk entzen dezu munduko pekatua, erruki jauna. Jangoikoaren bildotza, zuk entzen dezu munduko pekatuak, emaiguzu pakea. Ona hemen jangoikoaren bildotxa, ona munduko pekatuak entzen duena. Zorion txuak, jaunaren maira deituak, jauna, ni ez naiz inor, zu nere etxean sartzeko, baina esazu hitz bat eta sentatuko naiz. Kristo, sakabanaturik zeuden jainkoaren seme-alabak elkartzeko saldu zuten. Kristoren gorputza. Komunio espirituala. Sinesten dut, Jesus jauna, egiaz presente zaudela, zeruan bezala, aldareko sakramentu santuan. Gauza guztien gainetik maite zaitut, eta zu hartzeko gogotsu nago, baina une hontan, sakramentueran hartu ezin bazaitut ere, zatoz nere bihotzera, eta egiaz hartu bazintut bezala, besarkatzen zaitut, eta oso-osorik bat egiten dut zurekin. Jauna, ez nadia sekula zugandik urrundu. Amen. Egin dezagun otoitz. Guzti zahaltxu zarenez jauna, apalik eskatzen dizugu, zure semearen gorputz eta odol santuez, janaritu gaituzunok, parte izan dezagula, jainkozko zure izatean. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Bihar erramu igandea, Eukaristia goizeko 11etan izango dugu, hemendikan Zumaiako Andra Mariren harritokietako ermitan bihar arte.
jauna zuekin. eta zure espirituarekin, Bedeinka zaitzatela jangoiko alguztidunak, aitak eta semeak eta Espiritu Santuak. amen, Zoazte jaunaren pakean. eskerra jangoikoari. Agur Maria, Gracias betea, jauna dago zurekin, bedeinkatua zerazu Andre guztien artean, eta bedeinkatua da zure sabeleko fruitua, Jesus. Santa Maria, jaungoikoaren ama, erregutu ezazu gu pekatarien alde, orain eta gure heriotzeko orduan. Amen.